Datozen egunotan sandaliak baino botak jartzea hobe, euritsua datorreta aste osoa. Euritsua eta hotza izango da astea gainera. Gasteizko kaleetan dauden termometroek temperatura jaitsiera adierazten dute. Joera hori agerian geratzen da baita Urko Aristik eskuartean dituen mapetan ere. Europako iparraldetik datorren fronteak bete-betean harrapatuko gaitu. Eta horri gehituko diogu gainera goiko geruzetan ezegonkortasuna daukagula. Eta ondorioa zen izango den euria erruz bihar goizean frontexika bat dugu, harrikutziko du euri gehien, arratsalderako ezain beste, ostegunean euri gutxi, ostirala izango da egunik euritsuena, aste guztiko egunik euritsuena, baina euritan edo behintzat euri giroa asteartera arte iaia egunak joan egunak etorri alaxi izango du. Argiune gutxi izango diren ezeruan aterkiak ez ezik txanoa eta bufandak ere eskura izan beharko ditugu. Guk nahi baino gehiago jetxiko dela termometroa, baina hotza handirik ere ez du egingo. Bataz beste, 10–11 gradu inguruan ibiliko da termometroa. Negutik udararteko garaian gaudela gogorarazten digute meteorologoek, hau da, eguraldi aldakorra eta ezegonkorra. Udaberri beteko giroa izango dugu egun hau. Elurra ere egingo omen du 1200 metrotik gora. Elurra, hotza, euria, urrengo asterarterarte aurre ikusten den eguraldiaren inguruko informazio zehatza, albistegi amaitu eta segidan izango duzue Urko Aristiren eskutik.